Arratsaldean guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara, uztaiak 10 dugu gaurkoan, astelena, asteburua joan egin zaigu eta batzuk komentatu digute gaur kaleetan zehar etxekoentzako jaiak izanen direla hemendik aurrera, ez da, Ainoa, arratsaldean zuri ere. Arratsaldeon larraitz eta... Zer moduz, ikusi duzu ez, nahiko... Lasaiagoa Hustu dela kaleak, hiria. bai, bueno, baina oraindik festa giroa jarraitzen du eta gogo handiak ere jendearen partetik. Bueno, gaurkoan ikertu bia dugu arratsaldean eta ongi etorria. Pixo arratsaldeon. Zer moduz, ja nekean nabaritzen da gorputzean. Bai, pixko bat bai, baina bueno, oraindik indarrakin aurrera egiteko. Bueno, kazetaria, dantzaria, San Fermin zalea, parte hartzailea hainbat ekimenetan, zer moduz hasi zenituen San Fermina, ja, bueno, batzuk pasaira txupinazo egunetik, baina bakigu berezia dela, ez? Egun hori guztiontzat nik uste dut orokorrean. Bueno, ongi, egia esan aurten ez dakit, iduritu ze jende gutxiago igual badela kanpoan, agian azken urteetan urtero esaten dugu gauze bera, ez? Baina, eta egia esan ongi, lana eta parranda pixko bat uztartuz, beti bezala, oreka hori mantentzen eta oraingoz ez gara erori beraz ongi. Eta bueno, dantzan, uztailaren 6an dantzan, eta gainerako egunetan dantzan, baina ez eszenatokian, baizik eta tabernetan eta. Tabernetan, ez? Oso, zer moduzko gira ikusi duzu 2017ko festa hauetan? Giro polita, niri gustatzen ari zaizkit, San Fermin hauek, esan bezala, iduritu zait, agian beste urte batzuetan baino jende gutxiago dagoela, eta horrek aukera ematen du, barrara gerturatu eta zerbait eskatzeko, edo komunean ordu erdi zain egon beharrean, bakarrik 10 minutuz egoteko, ez? Orduan, gutxienez, horretarako, hauek. Oso, nola daramazu eguneroko lanari dagokionez, zer da egokitzen zaizuna zuri? Nik beti egiten dudana da azken horria, eta aurten erabaki dugu egunero erraldoi batekin egitea. Orduan, haiei buruzko bitxikeriak eta idazten, beraz ongi. Egia esan, lana ez da sobera gogorra, eta zentzu horretan ongi bai. Zer ikasi duzu gai berri honekin, zeren egia esan oso interesgarria, ez? Erraldoien inguruko historiak, bitxikeriak jakitea, oso ikusgarriak dira, baina historia asko dute erraldoiek. Egia esan, eta horietako gutxi batzuk kontatu dizkidate, ez? Azkenean, egunero ateratzen dire San Ferminetan, egunero gertatzen dire gauzak, eta, badire gauza bitxi, nik enekien adibidez, lehenbiziko erraldoia, Europako erregeak behin burua galdu zuela erabat. Erori zen eta bururi gabe eraman barritzen zuten autobus geltokira eta, pentsa dezakezu, ez, jendeak zaurpegi jarri zuen. Bai, eta holako hamaika. Ez zabiltza, elkarrizketak egiten konpartsako kideekin? Elkarrizketak egin genituen San Ferminen aurretik, hori San Ferminetan konpartsakoak harrapatzea, oso zaila da, lan handia dute eta haiek kontatutako historiak dira, noski, bai. Eta dantzaren aldetik zer moduz bizitzen dituzu San Ferminak? Ongi, bereziak izaten dira ere dantzariendako, batez ere lehenbiziko eguna, ez? Talde guztiak biltzen gara foruen plazan, eta egia da emanaldi polita izaten dela. Eta hortik aurrera, gure taldeak adibidez ez du, gaur txikiak egon dira dantzan, ni lanean egoen, orduan ez ditut ikusi, baina txikiek ere badute gaur beraien eguna. Eta bestela guri ez egokitzen askoz gehiago, beraz ongi, ez dugu zama handirik. Horretaz gain ere ikusi zintugun bestaldian Germanen omenaldian, hor aurkezle lanetan aritzea. Bai, aurten hori tokatu zen, ez? Beste urte batzuetan aurrezkoa dantzatzen eta aurten ekitaldia aurkezten baita ere itxura hori emateko edo ikus dadin, ez, 1978an gertatutako hori ez dela 1978an bizi izan zirenen afera bat, guk ere, gazteok ere badugu zer esanik eta zer eginik, ez, eta nahiz eta garai horretan bizi ez izan du, gure ardura ere bada, ez,
egia, justizia eta ordaina eskatzen jarraitzea. Garrantzitsua da, ez? Azken finean hemen gauden hiruotako inork ez zuen hori bizi, ez? Baina memoria hori edukitzea, jakitea zer gertatu zen eta gutxienez interes minimo bat izatea, ez? Gure hirian eta baita gure historian gertatu denarekiko interes hori edukitza oso garrantzitsua da, ez? Batzuetan badirudi hor, momentu horiek bizi izan dituztenen oroimenean daudela, ez? Eta agian gaztek ez dutela hainbeste interesik horren inguruan. Adibidez, publikoaren inguruan ere ikusten da adin batetik gorako jende gehiago dagoela gazteak baino. Benetarik, baina, ez? Nik uste egun honetan jende gaztea ere egoten dela, egia da goizeko omenaldiak batzuk WhatsAppan harrapatzen dituela eta orduan horregatik seguruenik etorriko direla pertsona helduagoak, baina urtetik urtera jende gehiago ikusten dut, ez? Aurten bete egin zen eta jende gazte asko ere zegoen, orduan uste dut kasu honetan behintzat lana ongi egiten ari dela, plataforma, San Ferminak 78 gogoan plataforma, eta bueno, uste dut gazteen artean, behintzat gazteen sektore baten artean ezaguna dela, 78an hemen gertatu zen, agian beste sektore batzuetan ez, eta bueno, hor bada lanik, haiek ere jakin dezaten ze gertatu den hemen. Gure memoria historikoa berreskuratzen ari gara, isilduta eta ilunpean guztiz egon delako urte askoz, ikusten duzu aurrera pausak ematen ari direla eta geroz eta gazte gehiagok interesa duela, parte hartzen duela, gauza hauetan. Bai, bueno, aurrera pausak badaude, hasteko instituzioetatik lana egiten ari da bide horretan, memoria berreskuratu eta memoria hori bizirik mantentze aldera, eta hori bada zerbait, baina noski herritarrek badugu hor ardura handia, eta esan bezala 78ko San Ferminen kasuan uste dut lana ongi egiten ari dela, eta beste kasu batzuetan ere bai, bestelako omenaldietan eta ere jende gaztea ere badoa. Orduan agian orain errezagoa da gai hauei buruz hitz egitea, eta horrek ere erreztuko du belaunaldi gazteek hemen gertatu den guztia jakitea. Jai ereduaren inguruan, ze iritzi duzu? Jai ereduaren inguruan. Bueno, aldatzen ari da, pixko bat, erabat ez, noski, baina antzematen da, bestelako besta eredu hori, hemen txosnak montatzeko aukera badago, baina ez hori bakarrik, uste dut horrelako espresioek eragiten dutela aldezar guztian, eragiten dutela bestatan, ez bakarrik gune honetan, baizik eta Iruña osoan. Eta gero, gauza politak, ikusi ditut aurten berritasun politak, gaztegune bat antolatu dudalak Foruen plazan, eta iduritu zaite oso proposamen interesgarria dela, alkoholik gabeko gune bat da gainera, eta gaztei bideratutako jarduera interesgarria daude, eta ez kontsumismoari loturik eta alkoholari edo drogei loturik. Eta gero ere hemen, egunero pasatzen naiz hemendik, lanetik aldezarretik lanera, eta hemen ere txoko bat montatu dute aurrendako, eta dena birtziklatutako gaiekin egindako jostailuak eta jolasak, eta hori ere iduritu zaitez berritasuna, orain arte enuen ikusia horrelakorik, zeuden askatasunaren plazan eta montatzen dituzten gauza hauek, baina horrelakorik enuen ikusia, eta egia esan hori ere horrelako gauzei bide ematea beti ongi dago. Bestalde hemen ere jaigunean aldaketa batzuk ere egon dira. Iruñak antolatzen dituen eremuetan, pasaren urtean San Francisco, San Jose plazan zuden eremuak, eta aurten O plazara pasa dira, nola ikusi dituzu aldaketa hauek? Ongi, iduritzen zait koherentea, herri San Ferminek ematen alduten eskaintza, iduritzen zait izan behar duela olakoa, xumea, baina ona.
agian plaza hundiak eta holako kontzertu hundiak eta ekitaldi hundiak ekartzea, agian beste batzuen ardura izan beharko luke, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zait koherentea eta bueno, ideia ona dela. Ez dakidana da nola joan den, pentsatzen dut ongi, nik hemen afaldu dudanetan behintzat jende esente zegoen bokatak eskatzeko. Egia esan egun ere ikusten ari gara eta betetzen ari gara. Zentzu horretan ongi bai. Zuri pertsonalki zer da gehien gustatzen zaizuna jaietan? Niri gehien gustatzen zaidana, seguruenik improvisatuta egiten diren plan horiek, ez? Atzo bertan bazkaltzeko geratu ginen, bermutarekin pixu baldiatu, lapurtar batzuekin elkartu ginen, zaldiko-maldiko nagon ginen kantuan, eta konturatzerako bazkal ordua pasata zen, zaldiko-maldikokoek frito bana eman ziguten alde egin genezan, eta haiek ere itxi beharra zuten lokala. Eta holakoa gustatzen zaizkit, eta bestela beti esaten dut, baina Bia Besaren entzierroan niretzako da ekitaldirik politena, gehien gozatzen dudana, eta aurten zoritxarrez ezin dut gozatu, enaiz hemen egonen, baina bestela ez dut inoiz ere utzik egiten. Datorren urtean. Datorren urtean, seguro. Oso Miker, mila esker, Xaloa telebistan izateagatik animo lanean, eta ongi pasa parrandan. Mila esker. Eta oraingoan, hementxe dugu gurekin kolaborazio lanetan aritzen den Peio Iriarte historialaria, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloara. Baita zoi ere? Gaurkan ez zaude platoan. Uste du nahiko berezia dela lekua, ez? Gustatzen zaizu? Bai, ostatu aurreztan dago, ongi dago. Bai. Gustora. Osan, konta iguzu, zer dakigu San Ferminen sorrerari buruz, badugu urte zehatzik, sortu zenekoa? Egiarran gauz gutxi dakigu, hau da neko gauz, bai... Bai, ez ezaguna da, eta gainera eskezakagu ez da ere datu gutxi baitugu. Alde batetik San Fermin, denok badakigu, zaindu bat dela, eta badirudi Toulouse aldean taola egon zela, eta hor erailtzutela. Bera kristaua bihurtu zen, eta horregatik erailtzutela. Baina eske berez, ez ditugu ez da daturik ere. Koindariak dio hemen Iruñan sortu zela, berak zela erromatar jauntxo baten semia, berez gero joan zen Toulouse aldera, hor kristaua bihurtu zen, eta hor hasi zen ja pixka bat, bere erlijioa eta pixka bat edatzen eta horrela, saiatzen, eta erailtzuten. Zapiak ere badu horrekin zer ikusia aipatzen dute, ez? Bai, batzuk ala diote, baina eske berez, egiarran gero egon dira historialariak eta egon dira pixka bat, badirudi lepoa moztu zutela eta horrela, baina eske berez egon ziren, adibidez, hainbat historialari egon dira aztertzen eta badagoen daturen bat eta hola, eta ez dute aurkitu. Orduan, gaur egun oraindik ere badaude dudak ea berez den egizko personai bat. Ez dakigu San Fermin egiazkoa den, ala ez? Hoxe. Baina eske, jaiak bazeuden janztera adibidez baino aurretik, ez? Osea, janztera ere modernoa da. Bai, dena erabat modernoa da. Hau da, hausnartzen badugu, nondik datorren ohitura hori, aurkitzen dugu Toulouse aldean, Amiens eta alde hortan, badirudi ja 6. mendean jadokagula koindari hori. Koindaria edo historia, ez dakigu seguro, hori egia zen ala ez. Gero, 12. mendean aurkitzen dugu ja hemen Iruñan.
Eta badiote, pues, bueno, zela 3. mendeko pertsonai bat, eta bar. Baina, berez, dokumentorik ez dago, eta gero gainera, hoitxe ez, eta gu betik, pues, daukagu San Fermin nolabait ere dela Iruñako patroia bezala, baina berez eske ez da patroia. Daukagu San Saturnino, daukagu beste adibidez hemengo katedralan, pues, adibidez hor da Dona Maria, Santa Maria, baditugu beste pertsonai batzuk eta berez San Fermin aurkitzen dugu kapela bat, baina aurkitzen dugu ja 17. mendean. Berez, hementxe ondoan dagoena da, hoize ez, San Lorenzo elizan ondoan egiten den kapela bat. Eta gainera badakigu nola eskatu zuten dirua, bai udala, baita Ameriketan eta hola, nola ekarri zuten dirua kapela hori egiteko. Karo, orduan, badirudi, dela, hoxe ez, zela nolabait ere, 2. mailako zaindu bat bezala, berez ez dauka ez da eliza bat ere, dauka kapela bat. Batzuk diote, ja, 12. mendean, San Ferminen koindaria, edo historioa, edatzen denean, bat zegoela hemen Iruñan olako prozesio bat. Egia da, prozesio hori nahiko zarra dela, baina, bueno, ez zen ere gaur egun ezagutzen duguna, ez zen Iruñako olako, bueno, zen zaindu baten prozesio bat zen, eta zen, hoitxe, beste religioso bat, baina, bueno, beste bat bezalakoa. Gero ja, hoitxe, 18. mendean, ja aurkitzen dugu nola kapela hemen dago, San Lorenzo elizan, dago San Fermin, eta gero hortik aintzin, bueno, ja aurkitzen ditugu datu batzuk, eta batez ere izanen da 19. mendean, eta noski 20. mendean, ja hor bai San Fermin bestak irabazten du gaur egun daukan fama hori. Gutxo grebe, badakigu ze urtean hasi ziren ospatzen edo... Batzuk diote, ja 12. mendean, ja existitzen zela, ja San Fermin zainduaren prozesioa. Aurre egiten zen prozesio bat, parte hartzen zuen baita ere Iruñako udalak, baina, bueno, udala, 13. mendean orduan udalik ez zegoen, baina, bueno, orduan izanen zen, ez, Iruñako nolabait ere alkatea edo manatzen zuen eta hola, horiek parte hartzen zuten, baina berez, eske, ez dago olako datu ere finkorik, hola izan zen edo berez, kontua da izan zen batez ere 19. mendean eta noski izan zen gero 20. mendean. 20. mendean, bueno, ja badakigu ja adibidez, sortu ziren ohitura batzuk, ez? Gaur egun modan donden ohitura batzuk. Adibidez, txupinazoa. Txupinazoa hasiera batean hasi ziren Gaztelu plazan, hortik botatzen zuten, eta ja 1930ean, ja orduan hasi ziren ja txupinazoa botatzen ja udalan, udaletxetik, udaletxeko balkoiatik. Bigarren Errepublikarekin batera. Bai. Nahiko batzundako, igual nahiko ironikoa da, baina orduan justo, orduan ja sortu zen. Eta gainera gero ja utzi zen eta gero jarraitu zen ja 1939an. Ja, Gerra Zibila bukatu eta gero. Eta bueno, hortxe ja badakigu ja, alkateak ja erabakitzen du nork bota behar duen txupinazoa, eta baina hori da, garai hortako moda bat. Eta gainera baita ere, noski badaku beste pertsonai bat, Ernest Hemingway. Ernest Hemingway, Gerra Zibila baino lehenago, ja berako zegoen lehenbiziko munduko gerran zegoen Parisen, parte hartu zuen munduko gerran, hor egon zen baita ere kazetari bezala, eta naski gainera kazetari baino gehiago izan zen. Eta, hor Parisen zegoela eta bakarren bat erran zion, eta neko besta polita egiten dute hor Iruña aldean eta horrela, eta, bale. Eta unetorri zen, eta, gustatu zitzaion. Gusi zuen, hemengo girua eta horrela, eta, berak ez, berak utzi zuen, hasiera batean zen olako besta religioso bat zen, baina gero baita ere horrekin lotzen zen baita ere zezenak eta bar. Eta, orduan berak ja, hori olako gauz nahiko romantikoa aurkitzen zuen dena, eta, hasi zen horri buruz idazten,
Eta hor daukagu ez, gaur egun ezagutzen ditugun liburuak, fiesta eta horrela. Eko tragikoa gainera izan zen bere bizitza, ez da? Bueno, tragikoa. Bukaera behintzat, ez? Bukaera, bai, azkenean bere burua ere egin zuen, baina gero berez, ni adibidez, Asturiasen ezagutunen tipo bat, eta berak ikasia zuen Hemingway unetek hartzen zuena, ez? Berak gidatzen zuen kotxea, eta nahiko delfase, ez? Orduan zen, pues, venga, besta, alkohola, bai egia da, berak hartzen zuen bezala, ez hau da, gainaga hau da, gizonen besta bat, ez? Hemen emakumeak ez dute joz egin, pues, zaukan bere personalidade hoi, eta bera zaukan olako ikuspegi nahiko, bueno, garai hortakoa, eta orduan, berak usten zuenan zen olako besta, non baiteren nahazten zen bere obsesioak, ez? Alde batetik besta, baina besta tope, eta bestaldetik gainera, pues hoxe, ez? Ezenak, batez ere horta eriotzaren noraitare itzala, hortxe, ez bada zezena hiltzen toreroa baitare hil daiteke, orden bere gustokoa aurkitzen zuen, eta horri buruz idatzi zuen, eta noski hemendik kanpo nahiko erakargarri ikusi zuten. Azken finean, gaur egun, Hemingway, hemengo eskoletan eta hola, ez da onditz ikasten, baina bai adibidez, bai Estatu Batuetan eta horrela, oraindik ere gaur egun, nahiz eta, bueno, beti egon dira olako komentario batzuk, ertean, tipua berez ezen hain idazle ona, eta baina ikasten da. Eta, orduan, horko gazte guztiak, nahi eta nahi ez, behar dute gutxienez zerbait irakurri. Eta irakurtzen dute, pues hoxe ez, bere San Ferminen ikuspegi hori, eta erakargarria egin zen, eta orduan, hortik aintzin, etorri ziren adibidez, Estatu Batuetatik etorri ziren aktore pila bat, zine zuzendariak, hemen egon ziren Orson Welles, Eva Gardner, denak etorri ziren, eta hoxe ez, bilatzen ari ziren Hemingway izan zituen esperientzia horiek. Gaur egun ere, jende asko dator, ez? Gainera, batez ere Estatu Batuetatik Hemingway irakurri eta gero, onera datoz. Eta Hemingway, gaur egun, batzuk bai irakurri dugu Hemingway, baina ez da nola baitere, nahi eta nahi ez irakurri behar den zerbait ere. Eskoletan irakurtzen den gauz bat. Baina, Estatu Batuetan noski, nahi eta nahi ez irakurri behar dute Hemingway. Eta nahi eta nahi ez, segurazki ere, irakurriko dute gutxienez besta edo fiesta. Eta, orduan hor, gusten dute, bere idazteko modu hori ez, arras azkarra, oso zuzena, eta, gaur egun oraindik ere, batzuk ere arras erakargarria aurkitzen dute Hemingway irakurtzea. Badakizu zerbait horri buruz edo? Ez dakigu zehazki ere noiz sortu zen. Bai badakigu, hoxe ez, bazegoela hemen zezenen kontuak eta beti egon dela, baina ez daukagu ere olako data zehaz bat. Beti ere, hasiera batean badirudi San Fermin lotzen zela prozesio batekin, kontu erlijioso batekin. Eta gero horrekin lotu zela baita ere, garai hortako besta egiteko moduekin, hau da, zezenak eta bar. Eta, hoxe, nola baita ere, nola zezenak eraman bat zituzten zezen plazara, nola egiten dugu, hemendik karrika erditik. Bide errexena eta zuzenena, ez? Eta, igual, esterkiten bat dugu horren itzinean, igual divertigarria da. Horri tiraka ez, oro arte. Eta berez gainera, hoxe ez, guk daukagu nahi gaur egun jantzeko manera, dena xuriz, zapigorria eta hola, baita ere, erabat modernoa da. Ez da emeritzi garri mandekoa, ez da kasi-kasi 20. mende hasierakoa ere. Hori sortu zen, hoxe ez, 30. hamarkadan eta horrela, batek erabaki zuen, bango da zorain xuriz eta zapigorria. Bapatian modan jarri zen eta denak joan zinen horrela.
Oso interesgarria beti ez dela, peio egia esan. Mila esker, ez dizugu ja denbora gehiago kenduko, izan ere San Ferminetaz disfrutatu beharra dago, baina kalean. Beraz, mila esker, ongi pasa eta ongi izan. Bale, ongi esker. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Eta horrengoan, Nafarroa Oinezeko kideekin egoteko aukera izanen dugu, Lesakatik barkatu zuzenean etorri zaigu gaurkoan, Amaia Laseras, ikastolako zuzendaria ez barkatu, lehendakaria. Ja, beste elkarrizketa, Amaia badakizu, zer moduz, arratsaldeon? Ongi, nekatu xamar, orentxean utzi ditugu Lesakako San Ferminak, eta nire badugu estatutxo bat montatzen dugu urtero, eta handi xamar egin dugu. Zer egin dizuean? Urtero egiten dugu estatua. Gertatzen dena da, urten hemen oineztxokoa dugunez, kikiago egin behar izan dugu. Izan ere, guraso pila bat hemen dabiltzagun hauetan lanean, eta berako jendeak eta lagunak eta lagundu diguteango turnoak eta txandak betetzen, eta itxi dugu. San Ferminak gaur bukatzen dire, baina larun batean itxi garen pixkat asteburuan. Nafarroa Oinez urteaz genuen herria utzi nahi justo aurten, herri importantea, gure ikastolako lekukotasun hori gabe. Eta, ireki genuen. Baina, aurten egiarran indar gehienak Oineztxokoan jarri ditugu hemen Iruñean. Nola antolatu zarete? Claro, San Ferminak Lesakan, San Ferminak Iruñean. Eta zuen herrian izan da, ez? Pentsatzen alduzu, egun batean guraso bat hemen, atia hurrengo egunean etortzen da ama, edo laguntzaile pila bat ere baditugu, hola ikasle ohiak, guraso ohiak, bazkideak, eta baina denak joan etorrian, eta jenila gelditzeko etorri ez, hortzila hemen egonenak. Zer modutan dira hango San Ferminak, Girona? Betiko moduan agitzongi, asteburuan jende haunitz. Eguraldi xamara, larunta ratxin euri pixkat egin zuen, baina respetatu dugu eguraldiak, eta ongi jandire, bai. Orduan gaur da zure lehenen dabiziko eguna hemen? Bai. Eta horri berria naiz, pixkatola bidean giro ikusi dut, baina oraindik ez naiz, erabat murgildu, ereneko San Fermitan. Esan beharra dizugu atzerritar asko nik uste etxaldera egin dutela, eta etxekoentzako jaia ditugula orain. Uste dugu, egia esan kaletik eta ez da hainbeste jende ikusten, gu eguerdean ibili gara, baina ez da olako jendetza ikusten gaur bertan. Oso ongi, zer moduzaz prestaketak? Urrian izanen da San Fermin zain dizut. Nafarroa Oineza, beti bezala, zer moduzaz azkeneko prestaketak? Agitzongi, egiarran dena agitzongi ateratzen ari zaigu, bai. Hasieran, gure ikastola da, ikastola txikinetako bat. Txikina ez da, baina txikinetako bat. Eta, errantzi guten 15 batzorde osatu behar genituela, eta egun bat lagun beharko genituela, edo hortik goiti batzordeak osatzeko eta egiarran, 75 familia gara, eta ez genekin agitzongi nola egin behar genuen, baina herriak agitzongi erantzun du, eta 170 lagun gaude batzordetan, beraz, babes handia izan dugu hasieratikan, eta horrek dena unitza erraztu du, eta ongi, ibilbidea prestatua, parkalekua gutxi beti lotuak, eta gero urtean zehar badakizue ez dela lehenago bezala eguna bakarrik, baizik eta urte osoko ibilbide bat, eta gauza gizpolitak egin ditugu, gaina arte. 6 konzeptu hartu genituen oinarri, aurten lan egiteko, memoria historikoa, sormena, Burnia, Lesaka baita inguru bat, Burniarekin bizitu dena, gaur den egunin ere fabrika handian dugu, auzolana, transmisioa, eta orain 6. ez dut burutan, baina orduan pixkat horren inguruan joan da urte, adibidez, lehenbiziko ekintza egin genuena, izan duzen memoria historikoari begira, Oiartzun eta Lesaka lotzen dituen karretera gerra esklabok egin zuten, trabajadorek izenekoa, horreri pixkoat biztazo bat egiteko, berso trama bat agitz polita egin zen, pixka kokatu, eta gero, beste 6. da harremanak, ez? Fabrika handia Lesakara etorri zelikan, barriko harremanak, normalen bezala aldatu ziren, kanpoko jendea, eta horreri begira kainutxo bat ere egin dugu asteburu batean fabrika eta harremanak,
Gero, bueno, irail aldera bidasoarekin lotutako historiatxo bat eginen dugu. Basoa ere, bai, hori ere prest dugun, ez dakit aurkeztu dugu, baina aurkeztekotan dago. Gainera, haitz proiektu polita da urtengoa, izan ere, orain dela 2 urte zute potente xamarra izan duzen Lesakan, Frain mendian, eta orduan hori zati bat berreskuratu behar dugu, Lesakako herrikotxearen laguntzarekin, laguntza eman digute, eta hori ja martxan, eta gauza garrantzitsunak martxan dire, aurre gauza potoloa da, eta ja, hor dago lanin ari dire, hor beraz, naiz konten. Beraz, gauzari garrantzitsuenak ja zehaztuta dituzu, bai ibilbidea, guneak, parkinak, txokulako agitura behar da Nafarroan ez dut antolatzeko gainera. Eta hori, denborakin egiten denez, bada, bai. Berriki aurkeztu dugu bideoklipa, zagit ikusteko aukera izan duzuen. Gainera uste jarri genuela xala. Kastolan gaina inpaktua handia izan du. Bildu ditulako zagitzongi ez, lehen aipatutako kontzeptu horiek, eta jendea itzonkitu. Eta gero nik uste dut letraz gain, bideoak, aditzongi ezkontzen dire, letra, bideoa, musika, eta niri bereziki gustatu zait aur jatxun bakoitzari eskaintzen zaiola bere tartetxoa eta uzten zaiola bere aurren inguru naturalean, ez? Bat agertzen zaizu zizare batekin, bertzea barakurkulu batekin, bertzea uripean, salto egiten putzutan ahitz, pixko bat zati bat aginan, Lesakako mendi batean eta basoetan, eta gero bertzea ikastolan. Ikastolan, baino gela barrun nahiko guti, hor pixko bat, baino gehiago aurren jolas hori eta pixko bat erakutsi nahi izan du Txumar Altugaraek, berea da bideoaren egilea. Letra estitxoarezen abesolariak egin du, ikastolako ikasle hoia eta gurasoa da. Eta musika Igor Telletxeak egin du, berako musikariak, eta agitza izkonten gaude amaitzarekin. Egia esan ere Lesakako inguruak laguntzen du ez, trabatzerako orduan. Mendiak eta paisaiak agitz polita dire. Oso, eta mezua zein da, mezu nagusia? Hori ez, leloa bikin batin, birekin bat egin, hor pixkat auzolan kontua, transmisioa, eta barez badakigu Nafarroan ez dena borondatezkoa dela, auzolan erraldoi bada, orduan, pixkat hori ez, denen artin bat eginen dugu. Gero hori da, momentu honetan ikastolan dauden aurra uniz dire, bigarren belaunaldia, euren gurasuk, hori da nire bikotekidearen kasua, bera lehenbiziko ikasletako bat izan zen, eta horren gure seme-alabak hor daude ez. Orduan, pixkat bi belaunaldi horiek. Gero hori transmisio, euskara transmititzeko ere, bi belaunaldi, o bi persona behar dire solasteko ere bai, orduan denbora guztian jok hori bi eta bat bertze gauzat importantea, bertze eraikin bat egin nahi dugu, duguna txikia da. Gauza da, badakizue hezkuntza beharrak aldatu direla izugarri urte hauetan, eta behar berri hori asetzeko espazio egokirik ja ez du, orduan bertze eraikin bat egin behar dugu, berriz ere bikin batin joku hori. Euskarari dagokionez, zer moduz ikusten duzue egoera Lesakan? Lesaka inguru privilegiatua da, giarran. Nafarroa pixko bat begiratuz. Begiratuta, arnazgune bada, gure aurren eguneroko hizkuntza euskara da, eta etxetik euskara ez dakin aur bat ikastolan sartzen delikan, euskalduntzen da, eta lagunekin, ez duzu inoiz ikusiko, ikastolako aurren kuadrilla bat erderatzen Lesakan agitzailea da hori. Eta guraso, dentikan, baino guk euskaraz funtzionatzen dugu, berez batzorde iraunkorra dugu, Nafarroan antolatzeko, eta euskara gutxez funtzionatzen dugu, egia da gure egoera privilegiatua dela, baino bai egia da hori ikastolari esker lortu dela, ez? Justu ikastola sortu zen momentuan, gainbeheran zegoen euskara Lesakan, egia da hor bada belaunaldi bat, orain gauden egunin 50 urte inguru dituzten batzuk, galdu zuten, badakite binon ez dire moldatzen, eta ikastola etorri zelikan, jendeak kontzientzia berriz hartu zuen, euskal kultura sustatzeko, eta utzi... Lesakakoak? 52. Bai, eta orduan, orain horreri utzi nahi genioke. Txokoan zenolako eguna izango da gaur? Gaur, badakit dela Bolbora taldearen kontzertu bat, hori dire Lizarraldekoak, hori ikusi du gaur arratsin joateko. Arratsaldean ez dakit orain buruz, baina egunero arratsaldean badago aurrentzako zerbait,
ez dakit gaur den Ipuin kontalari bat, edo, orain buruz ez dakit. Baina hori da, arratsaldetan beti badago aurrentzako zerbait, afaltzeko orduan ere musika, lasai xegoa, eta gero pare bat kontzertu arratsin. Hortzilin adibidez, Lesakako denguruko jendea etorriko da, eta denak izanen dire bertako artistak edo eta horrela. Eta gero uste du badela gauzat, orain pena da ez naizela oroitzen, seguro, baina niri bereziki atentzioa deitu diana, zandar batzuk heldu dire, arratsaldeko tailer horietan, sagarkirik oketan tailer bat, eta hori da, garai batean sagardoa egiteko zerarekin, musika gizako zerbait sortzen zutela, eta horren tailer bat egin barate, hori igual gauzari berexiena, ez, Ipuin kontalariak eta hori igual erresagoa da bertzen baiten ikustia. Bat zizugu jala porteguko denbora gehiago, izan ere oraindik ez zara egon, han ez zara egon oraindik. Joanen naiz, bai. Paskalduga berera nago, beraz. Ongi pasa, animo lanean, zuek ere behar duzue. Hauetan ere ez, jotak ari zarete. Primeran, mila esker eta ongo izan. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara Erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Oraingoan, Niaragua Batukada taldeko 2 kide ditugu, Mikel eta Maili, ongi etorriak Salva telebistara. Esker. Zer moduz? Ongi. Sanferminak? Ongi, bai. Momentuz? Bai, zer da gehien, Iruñakoak zarete? Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena Sanferminetetan? Ez dakit. Jendearekin egotea, kanpoan egotea, musikarekin. Ze Batukadarekin adibidez. Hori da. Noiz sortu zen edo... Pues sortu zen 2005an, urtarrian, orain dela 2 urte, 2 urte terdi. Bai. Orduan aurtengoa ez da jotzen duzuen lehendabiziko aldia? Ez. Hori, aramagu 2 urte terdi eta lehenengo urtean hasi ginen, 6 hilabete eramata ondoren, hasi ginen kaletik jotzen eta ongi ber. Jendearekin egoteko, batzuetan ateratzen gara bakarrik nahi dugulako. Osea, ez kontratatuak, ez ezer bakarrik jotzagatik. Orduan asko gustatzen zaizue, giroa, ezberdina da Sanferminetan jotzea beste lekuetan baina? Nabaritzen da pila, azkenean ateratzen zarela kalera ez, eta bakarrik jendearekin hori nola bizitzen duen eta sortzen den giroa da kristona. Kale jira egiten duzu edo leku gozpetu batean? Ez, egiten du kale jira. Aldezarret, aurten adibidez Aldezarretik egon ginen, eta primeran oso ongi bai. Egunean zehar edo gauean, noiz? Normalean gehi izaten da egunean zehar. Baina, depende. Igual oso gustora gaude eta geratzen gara gauera arte jotzen edo... Baina bai, normalean izaten da gehiago egunean zehar. Asko zarete taldean? Bat, ez? Bai. 20 bat izanen gara bai. Eta beti animatzen dira guztiek? Hombre, bai eta ez, azkenean ez baduzu jotzen da, edo lan egite duzulako edo... Baina gehienetan bai, guztiak. Guztiak elkartzea. Bakotza bai dituelako beste konpromezu batzuk eta hola, baina elkartzen gara bai. 7an jo zenuten, ez da? 8an, bai. Eta orain 14an berriro ere? Bai. Bai, 14an antolatu dute 11 kolore fest, edo nola ditzen da? Euskal Herria 11 kolore. Eta egin behar dute Macedonia kulturala eta gu jotzen dugu. Beste kolektibo pilorekin batera, eta jotzen dugu 14an Aldezarretik. 6etan uste dutela ordua. Eta gero egongo da amaitzean Macedonia bat, emango dutela jendearentzat eta hola, eta hortxe egongo gara. Eta erritmo ezberdinak jo zenutenak baino edo berdinak? Ez, azkenean badaukagu repertorio bat, eta baitugu 7-8 abesti, eta joko ditugu berdinak, bai.
bagaude prozesuan ez, beste batzuk ikasten eta baino momentuz. Euskal Herri osotik jotzen duzue? Bai, jaietan ez, jaienetan. Deitzen badigute, joaten gara, deitzen diguten tokira, adibidez egon ginen Nafarroaren egunan, Baigorrin, iparralden, eta oso gustora, baina gero bai normalean jotzen dugula Iruñerritik edo Nafarroatik, baina, deitzen badigute beste tokietatik joaten gara. Eta nor bultzatuta, nora sortu zen taldea, esan duzue hori 2005ean eta 2015ean barkatu, bai. Ziren 4-5 pertsona jotzen zutela beste batuka batean, eta egin nahi zuten proiektu berri bat bezala eta beraiek sortu zuten. Azkenean batetik edo bestetik hasieran bakarrik jende ezaguna, sortzeko pixkat eta orain ja sartu nahi duena, hori gaude Facebooken eta sartu nahi duena galdetzen du eta bai. Musikaria izan behar da edo? Ez. Bakoitzak bere ritmoekin, bakoitzak badu bere ikaste prozesua, luzeagoa edo motzagoa, baina ez duzu zertan musika jakin behar, ez ezer. Gustatu bat zaitzita, listo. Entsaioak dituzue urtean zehar? Bai, ensaiatzen ditugu asteazken eta igandetan. 2-3 ordu. Bai, astero. Iruñean edo? Orain gaude poligono batean, ez? Entsaiatzen dugu hor, utzi egutelako toki bat entsaiatzeko, handiagoa eta hola. Eta bai gu ez garela batukada bat auzo bateko, adibidez Donibanen badute Donibaneko batukada edo gu gara Iruñerri osoko pertsonak elkartu ginela eta jotzen dugula aldugun tokian. Orain badugu lokal hori, baina Eta orduan batez ere udan jotzen duzue festetan, esan duzue? Neguan eta igual hori jaietan eta deitzen bazaituzte, bai, baina gehienetan uda, egun honarekin eta bestela jotzeko da pixkat euriarekin eta... baina egin dugu baita. Bai. Eta nahiago duzuen, agian ez dakit, Sanferminak dira zuen gehien gustoko duzuen jaiak edo berdin zaizue, beti ondo pasatzen duzue? Azkenean leku bakoitza ez dauka bere zera, baina ni adibidez Sanferminetan niretzako da tokatarik garrantzitsuena edo beto pasatzen dudan tokata, ez? Hori esan dizudan lehen, azkenean ja sortzen den giroa, ez? Eta jendea animatua ikustea eta bada kristona bai. Batzuetan igual jendea ez dago oso animatua, eta joaten gara gu batukadarekin, baina momentu horretan jendea ez badago animatua, gaude gu. Hombre, tokatu zaigu, ez? Herri batean, ez? Jotzea eta jendea hor geldirik egotea eta... Bai, zu azkenean, ez? Ordaintzen dizute, jo behar duzu eta ematen dugu dena guztietan, Bai, hori gure aldetik, baina polita dela ikustea jendea nola animatzen den eta nola disfrutatzen duen, ez? Eta nola aukeratzen dituzue herriak edo zue kontaktatzen? Kontaktatzen dute gurekin, Facebooketik edo mugikorraretik eta... Guk ez ditugu bilatzen normalean. Izaten dira kanpokoak etortzen direnak ugana eskatzeko nahi dutela batukaren bat, ez dakit gaztegun baterako edo jaietarako edo gu normalean ez ditugu bilatzen. Eta aipatu duzue hori erritmo berriak sortzen edo ikasten ari zaretela eta orduan etorkizuna nola ikusten duzue? Ongi, ez? Azkenean, bai atera dela jendea, sartu da jende berria eta hori azkenean badarama prozesu bat, ez? Ze berria sartzen zarenean, ikasi behar duzu hasieratik eta igual baino nabaritzen dela hori, ez? Egon behar garela hor, ja hasieratik daramagunak irakasten eta... Baina ongi, ez? Bai, aurten sartu gara berriak, ni adibidez aurten sartu naiz batukadan, eta bai nabaritzen dela diferentzia, ez? Batzuk daramatzate 2 urte eta erdi, eta beste batzuk 6 hilabete, urte bete. Orduan zaila da gero erritmo berriak sartzea eta hola, ze badaude pertsona batzuk oraindik ez dakizkitenak aurreko abestiak, orduan. Ez baina ongi, ez? Baina bai.
Eta lehendabizikoei nola ikasi zuten, ze hori autodidaktismo edo... Bai, baukago zuzendari bat dela makina bat, ez? Eta bera, pues, azkenean, sortzeko abesti bat gustatu behar zaizu, maite behar duzu eta sentitu behar duzu musika. Eta, pues, tipo hau da una makina, ez? Esaten den bezala, eta berak sortze ditu abestiak. Osea, azkenean, bai, pues, bakoitzak jarri alduela bere zera, ez? Ez baina gehienetan bera, ez, dierai. Bai, bera izaten da abestiak sortzen dituena. Bai, etorri direla, aurten beste mutil batek sortu zuen beste abesti bat, eta ekarri dugu, eta ikasi dugu denon artean, baina bai, normalean izaten da zuzendaria. Eta Malauean orduan, non eta noiz ikusi dizuegu? Gaztelu enparantzan, arratsaldeko 6etan, hasten da kale jira, haude 4 blok ezberdin, eta bakoitzan egongo dira herrialde ezberdinetako taldeak, egongo dira Kolonbiako taldeak, Senegaleko taldeak, eta gu egongo gara Batukadarekin, orduan animatzen bazarete, egongo gara bertan. 6etan, Gaztelu enparantzan. San Ferminei agurra emateko aukera ona. Bai. Eskerrik, bai. Ez, gutxienez animatua, batzuentzat oso tristea dela Malaua, baina guk animatuko dugu azkenengo egun hori. Eta gero Macedonia. Horixe da. Eskerrik asko etortzeagatik. Bai, esker. Ondo pasa. Bai, aio. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Eta hauxe izan dugu dena gaurkoz, eskerrik asko Ainhoa eta ongi pasa arratsaldea. Baita zu ere larraitza. Bihar arte bai. Eta zuei ere mila esker hortze izatagatik arratsalde ona izan eta bihar arte.